Kaixo, Marian Beitialarrangoitia naiz, Gipuzkoako zerrendetan aurkezten naiz hauteskunde hauetarako. Azken urtebete honetan Gipuzkoako Foru Aldundian komunikazio zuzendari izan naiz, beraz komunikazio alorrean aritu izan naiz azken urte hauetan eta bueno, batean da bestean aritu izan naiz. Eta zer esango nuke hautagaitza honi buruz, herri honek bai bere orainaldian, baina bereziki bere etorkizunean eman beharreko urratsak norabide ondean eta norabide egokian eman ditzan, ez dago beste hautagaitzarik. EH Bildu hori da aukera eta beraz nik ere aukera horretan parte hartu eta nire partetxoa egitea, nire zati edo aportazio txiki hori egitea gogo handiz hartu dut.